Eta zure aite etorri zanien kartzelatik eta zuk goguendeko zuk bueltatu zanien aite kartzelatik? Zuek zer egin zenuen aite kartzelatik bueltatu zanien? Beti forka gauza, biherrien, lehen forkako, zaldioko forka nenkarre gauza, gozana. Baina ez zien zer kontatu aban kartzelari buruz, ez ez? Zer kontako da, ez da. Miserizak, ez da, ja? Miserizak, horixe, miserizak. Zer miserizia, ba? Bido, kartzela, bidurrez. Gu jaten duten juten zizan, nik ezamaten duten izan zen ba. Askoik, ez? Zortzi. Da, zera tiamilak ibini zera jokeli eta zerak eta juten izan nahi. Ara, larrina gero zen. Bai. Ara hora. Muntiotan, Bilboran. Eta treni eza bakarrik guten zinen, ala beste asko guten zinen batera? Asko guten zinen berreztik, batera? Berreztik izan nahi, milikunatak ekartzen. Bai, horretik. Baina zeietza eta iztxabena zen, behan. Beste leku baten. Beste lekoten jabe zen. Gero milikuta gure itxetan jauna zen. Honek zeitza eta honek gorako zegin jauna zen. El Carmelo? Carmelo, nero jabe zen hori, Carmelo, hori. Aite zen dana junto. Inot, gazti zinela, 7 urte eta trenien araño? Trenien, zinela? Bai, Bai, ama, 7 sorti berde, ama. Bai. Eta aite ikusten zenun, edo bakarrik janaiz eritzian eta urte? Jena ez zitea urten. Ikusi barik. Ikusi barik. Jo.